Kuyatxoren istorioa. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Bazen behin, Kuyatxo izeneko gizon zarpai bat. Kuyatxo deitzen zioten, berarekin beti kuyatxo bat eramaten zuelako, kalabaza txiki bat. Eta kalabaza horretan ardoa sartzen zuen. Izugarri maite zuen ardoa edatea. Egun batean, erabaki zuen, kanbora joan behar zuela ardoa lapurtzera. Eta bideari ekin zion. Bideari ekin, eta topatu zuen bide bazterrean makil bat. Eta makilak esan zion. Nora zoaz, Kuyatxo? Kanbora noa, ardoa lapurtzera, nahi alduzu nirekin etorri. Bai, noski, joango naiz. Eta hantxe joan ziren biak. Pixkat aurrera egin eta orratz bat topatu zuten ere bidean. Orratz txiki bat. Orratzak galdetu. Nora hoa, Kuyatxo? Kanbora noa, ardoa lapurtzera, nahi alduzu gurekin etorri. Bai, noski, joango naiz. Eta haiekin joan zen. Aurrera segitu eta topatu zuten ere bidearen erdian bare bat. Bareak galdetu. Nora hoa, Kuyatxo? Kanbora noa, ardoa lapurtzera. Nahi alduzu gurekin etorri. Bai, joango naiz. Aurrera jarraitu zuten eta hantxen ere, bidearen erdian, oilar bat topatu zuten. Kukurruko! Nora hoa, Kuyatxo? Kanbora noa, ardoa lapurtzera. Nahi alduzu gurekin etorri. Bai, joango naiz, esan zion oilarrak. Eta kanbora iristen ari zirenean, hantxe topatu zuten, bide bazterrean, sasi artean, kaka mokordo bat. Eta kaka mokordoak galdetu zuen. Nora hoa, Kuyatxo? Kanbora goaz, ardoa lapurtzera, nahi alduzu gurekin etorri. Bai, joango naiz, esan zion kaka mokordoa. Hantxe abiatu ziren denak. Gaua heldu zenean, kanbora iritsi ziren. Eta han, etxe bateko atea, zabalik topatu zuten. Isil-isilikan sartu ziren. Eta Kuyatxok bere lagun guztiak etxean jarri zituen. Jarri zuen makila atearen ondoan. Jarri zuen orratza laratzean sartuta. Jarri zuen barea atearen ondoan. Jarri zuen oilarra tximiniaren gainean. Eta jarri zuen kaka su bazterrean hango errautsetan. Eta joan zen upeltegira, ardoa lapurtzera. Orduan, etxekoa esnatu egin zen, zer izan da hori? Jeitsi zen, zerbait entzun zuelako eta batana iluna zenez, pentsatu zuen argia piztu behar zuela eta argia pizteko sua behar zuen. Ta su bazterrera gerturatu zen da, hantxe hasi zen, ikutzen ta. Zer da hau? Eta horrela hasi zen eta hantxe laratzean horrela egin zuen eta horratza sartu zuen barruan. Ai ama, ze mina! Goraka begiratu zuen eta oilarrak hortzetan kaka egin zion. Iaz egin berdut hemendik zer dira hauek sorginako ze eta aterazan korrika eta barearekin irristegin eta lurrera erori zen. Eta lurrera erori bezain pronto, ate ondoan zen makilak, buruan kolpatu zuen. Ai ama, jendarmen gana joan behar naiz hau kontatzera eta ies joan zen. Orduantxe atera zen Kuyatxo, upeltegitik. Mozkorra, pozpozik eta Kuyatxoa ardoz beterik. Hartu zituen bere lagun guztiak. Bueno, guztiak ez, kaka hantxe utzi zuen lurretik barreia duta zegoelako. Eta horrela eskapatu zen Kuyatxo, mozkor eta pozpozik. Eta katu, ipuina, bukatu da.